zuek, aireportuan gare, oin gare Burger Kingean zehose janbio, baina, bueno, ez duga supergoiz aireportura, pasa dugu kontrola, eta sorpresa, ze tokau janderi, kontrola aleatorio, toma! Baina, bueno, ez ebes, esto está eser esan, eta listo, oin zehose jan, eta bagoiaz. Hola zuek, ze moduz? Bueno, heldu gai bizara, jabeteldian gare, unxo, gaizki reserva honean gelia. Osa, a ver, tipo, es que hartu nuan doble, eta nik doble jartzez banez ya esan, vale, pues para dos personas, evidentemente, pues no era para una. Pero bueno, nos ha hecho un poco el chanchullo, no sé qué, eta ya está. Eta hoin, nire tia jundak egatzera, porque hartu ginen terrazia, que nos terraza txiki bat. Y que no le gustan las vistas porque evidentemente dan a una pared. Eta jundak egatzera, osa, buenísimo. Horregaitxik ez dutu etengo ondio room tour, osa, todo estanean bai hemenga, pues ingo tuet bestela, pues beste gelan. Hola, zuek, bueno, gela saldatuga, lagun erdia dantzan. Ingo zuet room tour, vale? Zuek ikusteko gelia eta biztak, sobre todo biztak. Bueno, sartzea mendik, hemen dago komuna, gero erakutziko zuet. El cacho armario, aire acondicionado que no vamos a usar porque no va a hacer calor. Hemen, bueno, netian maleta, dauko bi mesillita muy bien, lámpara bat, tipo bat submarinismo snorkel edo dana dalako horitzen. Bioe, bueno, horrene gauzak. Hemen ni, super chulísima. Telebista bat, muy bien. Eta procedemos, irtetzen zaren mendik, to the balcony. Muy correcto todo. Eta de vistas. Zuek, o sea, perdona, ¿qué es esto? Can you explain me this? Esta maravilla. Bueno, como una tacita muy correcta, secadoría, vasito batzuk se da. Ah, jabón neutro, mira qué bien. Toallita, me va, muy bien, muy ok. Champú y gel. A ver, diña, qué ratas. No pentsatzen jarri kutxo eskuela aparte. Eta, bueno, reste bi toalla, dutxia. Hola zuek, bueno, ja irten gauteletik, oiez pixkati bizi ikustera, playa eta behitu erakutzen gotzuet. Bueno, eta ontsa, pues, erakutzeko zuet ikusten duguna, gube bai. Zuek behitu ez hamburguesa, nerian jartzen Marvel, dalako Kapitan Amerikana, eta neretiana da Narutona. Ez que behitu, txabal. Hola zuek, egunon, bueno, behatzerak eta laurden dia, ja presgare. Jantzita gaur outfit hau, maravillosua. Viajea, super chula nago, la verdad. Eta, eguzkixa dago. Behitu. A ver, lañotuta hago, pero solazo. Hola, zuek, jartu dugu kotxia, super txikitsua da, poli-politxa, behitu. Txikitsua dela nitez, Zuek, ez dakizuek eixo, Osa, superrona kotxia, super txikitsua, Fiat Panda bat. Eta, karo, da manuala, eta nire tiak automatikoa dauka. Bueno, gidatzen un show, en plan,
en plan, un show. Gasolinia bat atzera etorriga, eta baletara dugu, osea, zabaldu boka etxartzen, eritiak el tapón, eta ez eukan tapoirik. Jarri dugu gasolinia, eta ez huyen da, eritiak que no va, prepago, osea, lehenengo pago biazen eta gero gasolinia botu. Es que de verdad, vaya circo, ne ustedes es galdu behar, iñora. Es que... Hola, zuek, zen baduz. Bueno, etorriga, goizian egonga Las Daliasen, eta gero jonga Portinatxera, etorriga Portinatxera, eta oskaldu dugu, leku baten, nahiko kutria esala, baina janari zezugala, mundiala. Ez dakitze edo zentungo da, porque kristo nahi ziagabil, eta eskaldu dugu, batzuk inditzugu, inditzu neretiak, hotelian gurekin zendari, eta neretiak rekonozidu ditu Las Daliasen dala, merkau hippie bat, dala superpolitxa, eta rekonozidu ditu, eta hartu dugu erekin zego zer, eta esan jau, pues vamos a ir a comer a Portinatxo, no sé qué, eta justo leku berian topago eta erekin eskaldu dugu. Eta hori, kriston aizi etxetan kriston hotza, baina, pozik gare. Eta zuek, aztu jati kontatzia, eski mundiala da. Atzo jongi denean az eskalak itxera. Zan txina bat, ez? Eta esaten dugu ezta, kusi hostan az eskalak eta esan zoztan. Ez bat urte daukazdan, hogeta irupor, eta eski daukazu, 10 urteko ume baten az eskalaketan, super rondo. Eta zan anotan ez, hogeta iru dauzkan, no sé qué. Eta gero me dice, es que pareces de la cultura K-pop, Dani. Eta así, con el pelo así, no sé qué, rubio y abajo también, pareces tipo coreana, Dani, partizamos así, no, para guriakin. Egunon zuek, zen moduz. Bueno, gaurko outfita Animal Print. Beitu, atzo seko jar txulo erosin eban, eske maravilloso bada. Gaur estarteak date. Eta gaur pentsa dugu ikustia pixkat Daltu Bila eta Gaztelua eta Alde Zaharra tipo lan hori. Zuek, gare, baskatzen leku baten dara txulizima. Eskatu dut, brownish, ja hasi dut, evidentemente, baina eski, nire dut zueterako zelako pinta hona dukat. Behitu, hasi dut alde hontan, eski, eta os vais a morir. Behitu, txule. Almendrakin eta ana, almendrak no, estos son urras, ¿no? ¿Urras o almendras? Urras. Almendras, no, urra. Avellanas. Eso. Mimi, zutaz akordatzen ez. Ui, la bola. Hola, zuek, egunon, astelena da, gaur kriston eguraldi mierdia dago, kriston aizia, baina, lasai ze bagoia, ez gaur ja. Montxegun gago saltzen kriston beteka diga daukat, eskizak izu esen bajandoten,
Buah, mogollon. Ja indogu maletak, oin lagako ditugu konsignan, eta gongo ga azkenengo gauzatxo batzuk erostera. Arratsaldeko 7:00, Gaztea. Hola, Maite, ze moduz? Bueno, ikustu zu moduan daukat peina bat superrarua. Gauzia da, neukala egia erdi errezauta, erdi normal, eta txala un horror. Bueno, txian nago, ja alduga, que horror viaje haueltakoa, madre mía. Osea, zeukagun eskala Bartzelonan. Muerte y destrucción, gero torri da nera itapila, eta karga etxo etxera. Eta, bueno, maletia desegiten neuan, eta gauzak jasotzen hasi aurretik izan dut. Bueno, erakotzeko jet, erosi dutena, eta holan ja, quedamos con los asuntos resueltos. A ver, hasiko ga joyitekin, bueno, eraztun hau plataskua sin más. Koiar hau enamorami nintzela, merkia esan, gauza egin moduan, merkia esan. Baina da super politxa, eta geratzen da, hola, sencillo, a ver, behitu hola, ai, mierda itxoin. Eta geratzen da, txulizimosa da, super politxa. Eta gero, bueno, oin bueltan, pasoga, evidentemente, duty freetik. Eta erosi dugu toblerone txikitsuak, honek, txokolate con leche beltza eta zurixa, eta tabletón de Lind. Super hona gombia da. Gero, erosi dut, tema Ice. Bueno, kuadriakoa kuadakizu azken aldi joan nahi zala reiatzen bastante. Nahi nebala eyeliner bat ezala beltza. Bueno, ez dakit eyeliner aljakon deitu honei. Baina, bueno, topa honan horrekoan doraua. Eta oinguan erosi dut, ez que supermerkiak ziren. Doraua, osea, doraua, plateaua, hau, plateaua, eta koloreau, super politxo. Eta gero, neretiak dauka berdina, honena, baina bueno, ez da turkesa da berdina. Eta nik ikusi dut lilan, eta evidentemente, erosi dut da, hau, holan, kikokua. Puntia eurek dauko lan, osea, hau potolua da, eta bestia fina. Baina, bueno, ai, uste dut jodi dutela, ez. Gero, las dalias deitzen zan merkau hippie baten, esketak hippie zan eskusindako gauzen eta holan. Erosin eban, top hau, dala txulisimua, osea, berez da holan. Hola, bueno, gaur, me patrocina Adidas. Txulisimua, baina geratzen gatela pixkat raro, edo ez nagoela utxuta zela geratzen gaten ikustera. Probauko eta hori dana, eta ikusiko eta berse aldotzaten egin, baina ez da superpolitxa. Gero, riñonera hau, maravilla, no, lo siguiente. Gauzia da, a ber, nik lenpila bat erabiltzen ditxun riñonerak, baina narruzkuak, eta ja, eta hori ja pasau inda. Eta orduan ikusi dut hau, izpak beltza de brilli, eta erosin dut, hau, udako festivaletarako, que no sé si voy a ir, baina bueno, Aste santuko porretarako, bueno, maravilla. Esan bia da ja, my best friend. Top hau, ez dutela probau, bestakitze bat zuten probau, baina proban biako neban. Osea, fantasia. Es que sí lo digo. Daukamen kremailleria, ez dakit gero probau ingo, eta ber, ze moduz geratze gaten, baina esken ere ustez, hau, praka beltz batzukin, edo narruzko praka batzukin, edo gona batekin, ez que danakin geratzen da ondo leopardua. Txulísima. Eta hau da, mi fab, koiarrakin batera. Neretiatani, bueno, neretiakin jone izibizara. Eta
pasauga ja hotelera bidian ja juteko, maletak hartzera eta aireportura juteko, dena batetik ditzezala Bordados Ibiza. Nagako txuet hemen behian bare sare sozialak eta danan sare sozialak ikusteko eta kotillatzeko, eta juten pasate, postarra loro. Bueno, hori paso gala den dauntatik. Eta niretiak hartu ditu gauza batzuk eta nik ikusi jertze hau, eta koloriak inageratu naiz. Crazy in love. Eta orduan, esan jat, como buena persona egocentrika, grabatzeko nire inizialak. De colegio de Harvard, sí lo digo. Koloria da, preciosua. Txau. Tipo, nire ustez ez da geratu behar. Bueno, eske jantzen bihot honen gainetik. Bueno, zuek, eta nire jertze egocentriko honekin, para que lo veáis todes. Basango txuet agur, eskerrik asko bidaia hontan nirekin etortziaren, espero dut eduki honek zuen gustukoak izatia, eta ala bada, arpidetu, komentau, like eman, azpixan lagatzotuen nire sare sozialak atiatzeko, horra, gototelako egunerokotasuneko mobidak eta txorradak, eta hori, hurrengora arte. Agur!